Urtean zehar baita ere, batez ere Euskal Kultur Erakundearekin lanean gabiltza, lankidetzan gabiltza eta beraiekin batera hainbat gauza ekartzen ditugu iparraldetik hona eta hemetikara. Beti bezala euskalgintzarekin batera lan egin dugula eta beraz osatutako programa hori urritik azarora iraungo duen programa horrek euskalgintzarekin batera adostuta dagoela eta beraiekin batera aurrera eramango dugula. Nik uste dut oraindik ere asko dagoela ezagutzeko iparraldeari buruz, asko daukagula amankomuna bata bestearekin, bai hegoaldea eta bai iparraldekoarekin, baina oraindik ere iparraldea urrun daukagula. Euskerak lortzen gaitu, euskal kulturak lortzen gaitu, baina hango realitatea ez da hemengo herritateen berdina. Batez ere han daukan ofizialtasuna, bai euskal kultura berak eta bai euskarak berak ez talako hegoaldekoarekin konparatzeko gai. Beraz, onuragarria da biontzako bata bestearen informazioa berria izatea eta hori zabaltzea aldan neurrian batez ere belaunaldi berrietan.